Juantxu frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. Juantxu Trebol. Juantxu Trebol. Cristina! Haupa, Cristina, behin laixingaren parte hartu guan eta horretik gero gure himno bihurtu da bere audizue, benetan, eskerrik asko, zelako audizio politxu bilduzkuzun, sentimentuz eta ganera esan nahi berezi duen doinu bat bilduzkun, eta betxu, gure artien. Baina, saldu digun, despisten bat horti badauen, hau laixinger da, gure lehiaketie da, eta astero, guk pertsona eskutu bat ipinken dugu kantuen, pertsona eskutu bat ebialtzen dozku bere kantue, guk hortxe ipinken dugu, ez dugu zaten ordan, eta zuen erroka iziten da, pertsona hori zein dan, asmatzie, hemen, Juantxu etorriako, ez dakit, sepasakon golpera, tio, hemen, egon zina zor dabil, eta hoixe da, eta pasan hastien be, guk erronki, luzetu gendun, eta zuek parte hartu duzuek, ganeak esenako parte hartzi egon da, baina pixka gu egunin ipintxeko nire izango litzeke, tekniko gure da benien audizu ipintxi, Bai, nire nintzen egon da entzuteko. Ni benaz egon, eta... Gure kondairaren zama, Dotore. haize arrotz batek darama, Nora? ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Polike. Aizer tristea etxea makendu diotena, etxerik abere oiama zerrito mena, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Nafarroa, gure etxekoa baroa, arranoa, amarik gabe noraoa, aralartik irati aritza eta pagoa, bera ere bizati eta josirikaoa, arranoa, Nafarroa, etxerik gabe noraoa. Nora zoa zuen. Nora torri zaile sonata. Zein hori? Abeslari fine, Zein batu jako gure artera? Nore torri da, onda. Mututu egin da. Ai, lotzatu jako, Ai, zelako penie. Ba, bueno, hau izin da pasan azteko audizue, hau izin da zuek asmatu biherra aukindu zuen personajie, eta aukerak gogoratu beraziko zu, zeintzuk izen dien, eta lau aukera egon ziren pasan aztien, nien itzen egon, eta ikortu biot, ni pestakean nordan, kruzunako... Ni pai. Kuriosia, euket jakitiko nordan, baina aukerak esan dezaguzen. Laz naben. Ane lindane leheneko aukerie, Ani Gartiburu. Ane te eta Ane Asparne. Anete? Honek izan die lau aukerak, honek izan die zuek parte hartzeko kindu zuzan lau aukera, ustot bat asmatu zuela eta berez toketan da asmatu zuela. Ane lindane humoregilea. Ez dakit zer da. Ane, zelan da bigarna, Igartiburu Durangoko punkile. Ane te... Elorrixo. Ane te... Punkiz esan ganera, Punkiz esan, uliek koloretut eta... Corazón, eta, Jesus. Que cambio. Ane bendida. Ane zarate, haupa, gorentzitza gemetik, haupa, ane. Azkena, Ane Asparne. Ane Asparne. Horre txiku. Bueno, nik entzuten egon nintzen nien, Ane Asparne, ni edudan neukezan ez, baina eske egizan, igerten zan, ben, laixingarren egon zinen parte idanok, ez eukila ni puta idea nor zan, Ane Asparne, ipinio zu hemen. Ipina zen duen Ane iztueta, bardin iztueta. Ez dakit, ez ozea arzatiaren. Bueno, hori deskartetiarren bat, eta, bueno, Bai, horro moduen, WhatsApp eskendik parte hartu dau, bialduzuz gure bere erantzunek, Instagramen bebai, Facebooken bebai, leku guztitik parte hartu dabe, nahi espada be, guko lan izango gu. Baina WhatsApp gauza deko ona eta WhatsApp deko ona baki zer dan, audizu bialdu aldiela eta azte honetan be, audizu batzuk badeko guz. Bai, da gentien WhatsApp, hemen egotzen. Eta nik uste justo pertsoen bat igual bielduko eskure, así que besterik espada eta tekniko epres badau, emon playri eta entzun dugu zen. Banan entzugu, zalazen ingo tekniko? Aste honetakuek kantau dau jotake, abotze derra dauko,
ta hainbat birtute. Ni neu seguru nago, dogula hanete, Ostra, hoi erantzun luzie, hau. Hori. Josatxo familiziko emoten da. Justo zelako bertzo ona bialtze eskusen. Aspaldi ni hemen egon barik eta zu goratu ali isen barik eta benetan eskerrik asko justo zuk egin esfortzu horregatik, bertzoa bialdu guri ez bakarrik, entzule guzti. Daneri, karo. Estimu handi sartzen daguz eta benetan asko girotu eta laitzen baita gure Laixinger tarte eta lehiak eta hau. Bai, da peni emotez da Anders, uste dut itxelezko audizio bial eskule justo, oso landue, baina ez da gerik asmatu. Ai, Ez dakigu, hori gero jengo, nik ez dakit, egizan idari pestaket. Horri txiku, datu moduen, buruan daukago. Nik uste dut, ez da asmatu, baina bueno. Gehiago ez dakit, erantzun gehiago. Baina papeletat, Aurrekari asko bota osuz. bertxo bote tierra sartuko, papeleta bajostan txako, no? Venga, bueno, justo, merezio. Ez dakigu. Asmatu da bi, da gero bestela ikusiko, engu berba. Gehiago dekuz, Gehiago ez venga tekniko, emon playri. Iepale Laixiar, bueno, aste hontako Laixiartzeneko abeslari eskutu, Ane Lindane dala esango neuke. Twitterren eta idazten da bena. Ez dakit zein danbe, baina beste irurek ez dizela pentsetot, beraz hoixe, Ane Lindane. Iepale, Ane Lindane. Argudio eta guzti, Argudio eta guzti, ondo esplikaute, Zan izan bidan asuntu, Ane Lindane, asmatu dute dau. Twitterren idazten dauena, uste dut hori baino gehiago badala, baina bueno, hor txiku, Ale Lindane, Twitterreko idazlea. Bueno, txiolaria. Txiolaria eta beste hainbat gauzaren artean, baina bueno. Adibidez? Adibidez? Humoregilea. Humoregilea. Bai, Humoregile. Ez dakit, galdezka nabez, ez dakit. Humoristi da, bat, oso barregarri ziganera. Humoregile txiolaria. Bueno, eta ipatu bai, ez? Justo que bere bertzu botazu, baina eskerrik asko izarra, holako parte hartzi bilearen, ez da? Astero, audizio bialtze. Bai, ganera botz politieko, ez? Oso radiofoniku eta eskertzen da, ez dakit. Utsutan bagotzien, postasun emoten da, ez? Beste euskalki bat entzuten dugu. Oso sexy. Eskerrik asko izarra. Ganera, Iepale, toke mexikarraz. Iepale! Iepale zuri, eta, bueno, segidu parte hartzen Laixinger gure lehiaketan. Hau ditu gehiago bada bala, tekniko? Ba, bueno, astereko fijo bizek bielduzko ez bere euren parte hartziek hau ditu bidez, baina alan dabe jentiek parte hartu dau, eta hemen sosketarako papelet asko dekouz, baina jakiteko asmatu badaben, justo, asmatu badaben izarrak edo, bueno, bestiok parte hartu zuenok, jakimeko ordan. Hori da, hemen burruki edeko, justo da izarran arteko burruki, Ez dakigu zeinak asmatute, batak bestiek, eta horretako honen esengo da, entzutie, gure Laixinger Bai, peña, norri izango naiz ba, Nafarroa hitzak hainbeste aserratzen baldiman hau. Ane Lindan naiz, eta eskerrik asko, musitxu bat. Nori izango naz ba. A ver, no se ha quedado puto claro, no rostien azeni. A ver, nor da? Rekal, gauza bat entzatzen lotxut. Ane Lindanen komedia saioek holandiez, osea, brutal, osea, kalkao. Bai. Iguela, Claro, se le jarretzen, ¿no? Es que ez dut ulertu zela jendik ez dagoen jakin bera danik, osea, ¿estamos locos o qué? A ver. Joder. Gero igual, pasako txego. Ba, bueno, audizioen arteko dueluen ikusi izarrak eda asmatu dauela, berak irazi justo, dau, kale, baina eskertzen dugu zure bertxu eta jak eta landu izinan, papeletie barrure, Justo, papeleta barrure. justo. Jarraitu bertxu botaten, zeholan trampatxue itxiko txueiten, Orduen, ba, sosketarako ordue da, ez dut ikusten inorremen grabetan asuntu, Bate grabako nahu, la... Beti zu, nik agertu. Se esausti, ez nazi lehen joz agertzen. Gorgorat, nire arbize? Grabako zaitu. Hori besotzurreka. Handiek, nire... Zu inguruko jentie. Ojo, eta gainera Danko Jones jarri ostezu, guau. Merezio zu dako, Claro, Danko Jones. Merezio zu. Ez zara edo norre, ez zara edo zer. Danko Jones. Abadinoko Jon Rekaldek. Andra Mariko, Jon Rekaldek. Andra Maritar, Rekaldetar Jon. Sexy mobitzen. Oso ikuste baina... Zenbat hartu duaz. Eskasko dauz. Bataz nikok, Baina, traba oinat, ez bat bakarra da. Ojo! Gainera, tokaioa dugu gaur. Ai, ama. Garreko gu Jon Arrobarrena. Jon Arru. Hombre, hau Izena kamarara. Oso ondo. Aupa Jon. Honor da Jon Arrobarrena. Barriro ditu bitxo guioneri esaten papeleta bat lortu da bela enbede hotzara guztia. Ulertuko ete dau. Ulertuko ete dau. Aurrekoen ez, hartuko beste da bestela, Oso gordu ni. Hainbeste lio izango bada.
Bueno, aldugu, venga, papeleta bikoitze piniko txogo, baina beste bateri ditxotxogo. Zatik aurreko astina ditu txogun joneri. Vale, baina deitzen batzeko beste bateri bai, bizeri papeleta Bai, doble. bizeri Double, papeleta. Venga, double papelei. Hemen igerten da legiek estatutuen ez dauzela finkatute eta guk moldatzen daguzela gure gustora. Rekal, esauten irubi bat, double papelet esan. Ah, vale. Venga, ba. Bat. Double papelet. Eta... No, izango te da. Ojo. Begia. Gorka Santesteban. Gorka Santesteban. Gorka. Honen hor zori, Deitu emikotzi hau, ez da? Bai. Eta kuriosidades, nor da Gorka Santesteban? Ba, oin descubri ditugu nor da Gorka Santesteban, ze... Ez da izango eta unirratikue. Zein? Ez que nazakortan izena, baina... Ez tekogu bere kontaktue. Bai, badekogu. Bai? Bai. Venga. Badekogu Gorka Santestebanen kontaktue. Ez dakit badekogu kablerik entxufetako telefonora. Baina, vale. Zer? Baina Beti zer? WhatsApp Ai, oso, txau. Teknologia berria. Teknologia barri Ez, baina ez badekogu... Ez, Deit zure telefonotiko beto. Vale, bakarri. Gauza claro, Bai. Segundo bat, arazo teknikoa ditugu. Na. Hone kaskuek bine bitza. Honega ziren bio. A ver, deik edabila. Jakin ditzen sumarra ditzen gabizela eta ata unirratiko kolaboratzaile dela, Gorka Santesteban. Claro, argi ukin duta. Arrosa esateko topagunen esetu gendun. Emote autonue? Zagutu gendun jende asko, egun horretan. ¿Cómo que quién es? Bai, Gorka? Gorka? Entzutezu? Arratzaldeon, hemen laixia erretik deike gabiz. ¿Quién es? ¿Quién está? Ez haituko entzuten, parkatu, arazo tekniko dugu usamen, txatu ondo entzuten. Ez da user parkatu bierrek. A ber, ez dakit hemen tekniko lanetan dabiz eta ez dugu lortzen zure agotxa hemen sartzerik. A ber, Gorka, oin bai. Oin bai, oin entzuten zaitugu, espero zupeku entzuti, Eta ikusi egunez, oingo aste honetan parte hartu zu gure Laixinger lehiaketan. Eta jakin deizun, asmatu dozule, eta asmatziaz gain, gure sosketan, sosketa erraldoireko, oza, datorren hastien ingo dan, errigorako sosketarako boleto bikoitza irabazi dozule. Itxela, Gorka? Ubaizu. Ke guapo. Casi. Eta... Bueno, hombre, gure dozu. Animetzen mazara, Pintxopo eta gero korrika. Bertara. Da Gorka, galdera txiki bat, nungo esa, nundik idatzi oskuzu zupa, nundik kontaktu zu laixia erratiz llegaz? Bueno, ni zumarrakoa nahi. Zumarragatek? Bai, da. Bene bada. Eta txarto espanabil, zu ataun irratian zabizen Gorka Santesteban bera zara, ez da? Vale. Orduan hau gremizioku, Karo, hemen libizan arroza sareko egunien, zelan? Hala. Hori da, gremizio barrinekuek, eta elkarrizketa bero bat egin dozkuzun, ez? Bai, zuk eta beste batek, ataun irratian... Joarrek izkuruak. Hori da, ustot, neu gonitzela zeuek azberbetan, eta hemen, arrozasareko jaizin zanien, ganera zuk egin zen duen, hiru irratin korresponsala moduen. Bai, Gize da. Beito, magen, oza. Hori izan relato radiofoniko edo izan zen hori. Bai, gube kriston lan egin du, bai. Horretan. Ba, bueno, aukera bikoitzako zu datorren asteko sosketarako. Zer, un aldau? Errigorako otzara bat denuzak, ez dakigu ze produktu dauen, hori, bueno, eltzen da nien helaziko zegu entzuli eta bai zuri bai Gorka, eta eskerrik asko parte hartziarren. Mila eskerra, rapatu nauzu hemen Hernaniko herrian idizten. Hernani ere iristen? Zer, juergan ala. Zara, Zagarrote bizera. Orain hemen bizi nahi. Vale. Más te vale, Juergan urten eskero, igual, boletu galde bozu, así que kontu zibile. Aiene. Osondo, venga, ba. Eskerrik asko Gorka, zaino. Bai, aio.
Ai, gure gorka. Ai, jatorra ez izan. Jatorra, bai, benetan neko grasi motzon, ez? Irrati puñeri. Oso animau, ez? Ez da, jibini jengu kriston lotxiaz, Rekal. Hombre, ez que egin denbora egin ezen prestetako. Da, berak tita, iru irrati. Iru irrati ezberdinen bai, akordenek etorrena. Ba, eskerrik asko gorka parte hartziarren, hortxeko zu boleto bikoitza, ia datorren hastien herrigorako otzari ereuteko aukera hori lortze dozun eta zeuretzako izen aldan. Eta horretarako ondino beste aukera badeko zu, herrigorako otzara hori irabazi aldizeteko ondino beste aste bete dekogu, beste laixinger bat ipiniko gu martxan. Horretarako... Azken aukera. Horretarako auditxoa dekogu prestamen, eta tekniko gure dago nien play dimongotzo, eta entzungo gu aste honetako erronkia. Ni naiz emakume bat, arrain saltzailea, ai. Itxasotik marinelak dakarren guztia. Ni naiz emakume bat, arrain saltzailea, ai. Itxasotik marinelak dakarren guztia. Katxalin txiki, katxalin harina, zematen saltzen dozu dozena sardina. Katxalin txiki, katxalin harina, zematen saltzen dozu dozena sardina. 14 marabedi prezio egina, baldin nahi espadozu zuaza aitzina. 14 marabedi prezio egina, baldin nahi espadozu zuaza aitzina. Hori da hori etorrize, hori kantakerie. Tranquilidadi, bai, Bai, ustot dalak... Ez gaitu zuen gainao, Kantakera prakubiesta. Bai, hori siniste gura nibili da gure rekal, baina ez dakit siniste da, no ez? Auskalo. Hasieran zalantzan egonez, baina gure esan da, hau suertan da. Badudari badau, igual gero inan... Gero aukeretan aldugu, apuratan bigueka... Bueno, izena bizena lan bigu, ez? Eta aukerak nik emendeko azprest, lehendik... Bai. Ustote estreneko aldiz deko zela lehendik preparautez, oina arte beti azkenen gorduen hor, Baina itxaron Ander, igual entzulientzako, batzu igual ez da ondo arrapa, ez? Gizonezko emakumezko dan, igual ipina aldugu, baina harin. Ez dakit teniko galba dau? En plan por dos, en plan abiadura bikoitza. Mikrofonuen ipina aldugu bestela? Ipineko entzulientzako? Entxufa eskero entzungo da? Txan, ba. Claro, kriston salero deko harin ipinit, ez da? Ez dakit, ba, pura astiro junda, betz, jenik deskontan... Ai, hori aldugu inemendik aurre, aldugu zipini esan lekena dekola abotz presidenziala. Presidenziala. Urkullu izango ete da. Urkullu igual. Ia. Ez dakigu. Ia, oine proba egin bideoz, Carlos. Ze Carlos? El Carlos Largoz. Izinio tipini biderbi. Zer ba ez? Katxiz, la porra. Zeratik izinio tipini biderbi. Ez que, karo, da... Bota bestela niri. Ezin da. Ezin ja, ipini... Bota audizue. Ez que esta... Bota audizue. Grabazio bada, Imar. Claro, ez da audizio bat. Eskarize, Ni naiz emakume bat, arrain saltzailea. Eskatu oskue ipineko harin, ez? Baina, bueno, beste ezin bada borretxiko, ez? Ezin dugu biderbi eran ipinik. Ezin dugu. Penea. Aboz presidenziala. Bai. Bastaren bateko presidente ete da. Igual. Bere txeko gure esate, baina igual bez. Así que... Baukera, kako ere kemen daguz lau aukera, aste honetan bebai, entzun dugu gure aste honetako audizue. Eta lau aukera eta pistatxo bat, izena gorkadeko berak. Ostrak, ez duen pizti, Aeroin eman aukerak. Leheneko aukera, ez dakit abizena ondo pronuntziatzen, gorka kener la gorka nor. Gorka nor, beti, gorka nor. Gorka Kanor. Ni etxien kener izan da beti, ez dakit zahetik. Kener. Sopas nor eta gorka kener. Gorka nor. Eta barri mirazten die, baina bueno. Ona izan da beti. Izingo zan hona esatie sopas kener, Ja. Sopas kener eta gorka nor. Kener, K-N-O-R. Afari baten, sopa kener. Bukatu abizten da bena, sop azkener. It's okay,
Aupa Rekal. Etorriak urrekal. Rigorako txarako papeleta doble hau izako duzu. Eta bueno, pizkat harira bueltatuz. Lehenengo aukera, Gorka Nor, abeslariz, Bigarren aukera bat, Gorka Ochoa aktori, Ojo. Bai. Ojo, cuidado, izenleke bere, Cuadrilla Moroto. Hirugarren bat, Gorka Lascano, bertzolariz, Benju. Betxu hori bizinek, Inguruko, Bertxolari bitxura eukin dago, Berdin eski igual. Bertxolari planta eukin dago, bentsat. Dios. Eta azkena, Gorka Aginagalde. Zeinek ez da bezaten Gorka Aginagalde. Joder, no, ez da Gorka Aginagalde. Aginagalde. Nor. Niri, me suena. Kenerk. Turk. Gorka Aginagalde, me suena, Esto se ezagutzen. Bai. Aktore famatu, Claro. Ete bin más humor san programan. Aginagalde. Bere monologo itxabesan, bai, pitzeruena. Bai, pitzeru, Bai, mutiltzarrena. Eta gero, ez da zu ezagutu hori biditxu esan da, biditxu bat, bastante famoso izan, últimamente, me anda gustando mucho, Uy, le intro. Uy, le intro. Bai, entzuli, ikusi biko zinuen oin rekaren arpexo de momentu. Julen Aginagalde, da, nik ezagutzen debana. Eskubaloi jolazte debana. Gorka, Jule. Artza popatu, tío. Artza popatu. Ni hemen El Pelanas, ¿es? Allí abajo nagartzen sana. El Pelanas. Allí abajo nagartzen sana. Nico, ¿qué pasa? Que no, que el Pelanas. Medikue. Medikue. Beno! Hau. Patxi harri gorri Mitikoa. Bai, hau eskalunea, bai. Bueno, bai. Gorka. Tu apellido largo tienes. Uy. Y izan dio, bueno, lo normal. ¿Es? Este monologista bat, Baz pare erdera zingoet, Igual maketu bat daude amenta. Alaxe izaten igual Isabel Iturbe eta biok gaizki egin genuen, baina... Gorkan spam bat. Por si acaso, por si alguna, arroba, que se dice ahora, pues tampoco mucho euskera no sabe, Te gusta la manchana. Yo, patxi harri gaur itxer Se dice que a lo mejor se chunengu sudala, Bai, antza badeko. Anda, gustando mucho. Bueno, pues lo normal, ¿no? Bueno, no, horrek izan dien lago kerak barrido harinen izango Bai, botaz, galdu indioz. Gorka Nor, Gorka Kenner, bueno, bakotxa gure da monzan ditxela, abesla dixe, Gorka Ochoa aktorie, Gorka Ochoa, goenkaleko aktorie, zen zemi izan? Marusana, solamente. Eso, es Mayolisa, es Hortentxi, es besti, Margari. Margarin semie. Margarin semie, Okeli janda ditxo eta hiltzan. Margari o Margarin semie? Semie, Gorka Ochoa. Benetan, hola natara dien goenkaletik, que kutre! Baina, bueno, aktore ibilbide oso luziokin dago, eta allí abajo nibildi da. Imaginetot gideo hilari zeko tipo, bueno, esan nilko guau. Bueno. Eskerrak labur izateko izena zen lau izenak, baina, bueno. Ai, barkatu. Gorka Nor edo Gorka Kenner, Gorka Ochoa, Gorka Lascano edo Gorka Aginagalde, aktore bi, monologista bat, bertzolari bat, eta beslari bat, euren artien, eta, bueno... Eta horra entzun dugu. Argeko emakume bat dela, Eta entzule barri baldin basara, edo oina arte ez pasara enterau, Laixinger gure leheketi hor martzen dagoela, zelan parte hartu zeinke entzun duzu audizio hau, ez? Eta zuk badakizu, lau aukeratik zein dan. Ba hor duen gure sozialetan, bai Twitter, Facebook, Instagram, zein beste YouTubeen, laixiarwordpress.com gure horrealdien bebai, jarri aldo zuen iruzkine, edo bestela, parte hartu duzu gure WhatsAppien, gure telefon zenbakitza hor da bai marria esan aldozun. Bai, 654-0-3-7-4 barriro esangot, 654-0-3-7-4 zenbakire. Eta zenbaki horretan idatziz, edo hori da, eta azpimarratu nahi dugu, beti garrantzi emon nahi guren gabiz, eta oina arte, justu eta izarra hor gabiz, astero euren audizioak bialtzen, eta mesedez, zu entzule, justu eta izarra etzaren beste entzule, mesedez animoz, Erraza da, zu gartzen zara horre zabaltzen zu WhatsApp, zenbaki honetan, kontaktutan sartu, Laixia irratia ipini hor, eta hor behien, idazteko marratxu horren eskuman, borobil txiki baten mikrofono bat agertzen da. Mikrofono dau, sakatu horre, eta aste honetako Laixinger, bada Gorka Auskalo. Tak, segaitik. Eta bueno, eskerrik asko Laixia irratia eta animo iten duzuen lan agantik. Bueno, hori bakotxak gure guna esan. Gure baina, bueno, bidali hau ditxos, ez? Zuna gotza hemen zuteko. Bidali, salseo. Sus guantxo. Salseo, yeah! Izaz, jorse txulengu zuen. Jorse txulengu zuen,
Jortxu, bediño, oin esan dagoena, audizioz biali. Audizioz biali, aurreko astean maten bebai, Josetxu bialdua ben. Eta pasan aurreko enez, nik parte hartu naben. Eta animao, bialdu audizuek, hemen entzuliek zuek entzuteko desietan dauz gube, bai, gube batez, be. Zuek esatzeko aukeri nahi dugu, eta, bueno, audizio bialdute ganera, papeleta dobli lortzeko aukeri emon aldugu. Hori da. Eta, oin ja bebe, aurrengorako biali audizuek segaitik, eta izango dalako ja, sosketa erraldoia, ez? Hori da, azkenengo asti, herrigorako otzara eramateko azkenengo aukeri, hau da, azkenengo laixin erdeko zuena, datorren asti izango da, sosketa erraldoia, lehenengo ingo da, boleto bikoitzaren sosketa hori, oina arte, hien zierrekin ibiligain bardin, eta gero finala. Jakinen noren adan boleto bikoitz hori, papeleta guztiek, poto handi baten sartu, seganez gaingo dago, inbeste papeleta dago, eta. Bai. Eta orduen jaingo du herrigorako sarile zeinek eramango dauen.